Kaixo laugarren maila. Az gaitezen instrumentoen lanarekin. Iniziero joango gara eta hortikan todos los programasera. Hor Microsoft Officeen barruan daukagu PowerPointa. Iriki dugu, baina letra batzu dauzka eta guk ezabatu ingo dugu. Nola? Ikusi dezute nola gurutze bat azaltzen den eta teklatuan suprimire ematen diogu eta hortxe daukagu. Lehenengo gauza instrumentoaren izena ipintzea izango da. Uorrartera joango gera, ikusten duzue, badakizute ezagutuko duzue, eta homen gure instrumentoaren izena jarriko dugu. Nik aukeratuko dut zuek egingo ez dezuten bat, Celesta. Orduan aukeratu dut, handitu dezaket, mugitu dezaket, eta egingo duguna da koloreztatu. Hemen, potetxo honetan, aukeratzen dugu relleno kolor, eta emango diogu kolore bat. Hauxe bera, aceptar. Badaukagu. Orain egingo deguna da lanera joango gera eta aurkituko dugu marrazki bat. Googleen gaude, eta imagenez emango diogu. Orduan hemen erderaz jarriko dugu Celesta eta hemen dauzkagu pilo bat azalduko zaizkigu, nik hauxe aukeratuko dut. Berri imagenat handian eskatuko diogu ikusteko eta orain Xaguaren eskubikoarekin bi aukera dauzkat. Ordenagailuan gorde dezaket marrazki hau, guardar imagen como, eta esaten diot nun gorde, edo kopiar imagen, nik kopiar emango diot. Eta lanera joango naiz, eta Xaguaren eskubikoarekin berriro pegarri eman ezkero hortxe azaltzen zaigu. Mugituko dugu eta pixka bat txikituko dugu. Hemen daukagu. Egin dezagun diapo berri bat, insertar nueva diapositibari emango diogu, eta berriro azaltzen zaigu onelako bat. Baina guk beste estilo honetakoa sortuko dugu. Eta beste bat, orduan emango diogu, insertar, nueva diapositibari, bigarrenera goraz beraz. Bigarrenean egin behar duguna, gure lanean jartzen du, Marizulon daukagu. Beraz, egingo duguna da, joan ikustera, eta esaten digu, instrumento horren historia, sorrera, zein familikoa den. Hemen link bat daukagu eta horrea joango gera. Nora eramaten gaitu? Wikipediara, euskerazko Wikipediara. Eta hemen bai euskeraz jar dezakegu Celesta informazioa bilatu alizateko. Joan. Eta hemen daukagu. Zuek irakurrin berko dezue eta aukeratu berko dezute, nahi dezuten informazioa. Nik ez dut aztertuko eta kopiarri eman dio. Orduan berriro lanera noa eta hemen pegatu beharko dut. Baina aukeratuko dut nun pegatu. Hemen karratu bat sortuko dut eta hor sartuko dit testua, aukeratutako testua. Oso ondo. Orduan orain egingo duguna da diaponi formaton, fondon aukeratuko diogu kolore bat. Hemen klikatu ezkero, más kolores, aukeratuko dut koloretxo bat. Polit bat, atzean, eta aplikar guztia, diapo guztiei aplikatu diezaioket, edo bati bakarrik, nik bati aukeratuko. Bigarren egin dugu beraz. Orain, hemen lehen esan bezala ezabatuko dugu hori, eta hemen egingo duguna da berriro lanera joan, ea zer esaten digun, zer egin behar dugun. Beraz, Marizul oragoaz, eta esaten diguna da instrumentoen zatiak. Eta esaten du, hartu hemendik, beraz, beste webgune batera joango gera. musikaezkuntza.org-era. Eta hor eskaintzen dizkigu hainbat instrumento. Celesta aukeratuko dut eta buelta ies ez dezan egin, atzetikan joango naiz eta iristen naiz. Orduan, Xaguaren eskubikoarekin, beti bezala, kopiar imagen ematen diot. Eta itzuliko naiz nere lanera. Eta hemen esango diot, pegar imagen. Oso ondo. Orain musikarekin, pixka bat zailxeagoa da, baina saia gaitezen. Orduan, nora joango era musikarako? Joango era egapeko horrira. Eta hemen, audiovisualesetan, daukagu deskargatan, nik hainbat instrumento jarri dizkizuet. Hemen dituzue. Adibidez, aukeratuko dugu, arpa, gitarra, kontrabajo, hauetako bat. Eta sakatuko dugu hemen, berde honetan. Orduan, berak, abrir kon edo guardar nahi dugun bezala, WinRAR programarekin, iriki ahal izango dugu. Ze hor daukagu konprimitua, txikituta daukagu. Orduan hemen klikatzen baldin badugu, hemen dauzkagu, irikin behar ditugu. Ferrar ematen diot, extraer en, non irikitzen nahi dut
Eta orain esango diogu nun irikitzea nahi ditugun instrumento horiek, nora joatea nahi dugun. Beraz, hemen dauzkagu aukerak. Ez? Eta nik eskritorioan adibidez jarriko dut. Orduan, azeptarri ematen baldin badiot, instrumento horiek joango zaizkit eskritoriora. Bueno, goazen ikustera ea zer egin dugun. Ea. Escritorioan, hemen daukagu arpa, bueno, nik arpa escritorioan daukadan hau, egingo dudana da, sortuko dut hemen escritorioan karpeta bat, xaguaren eskubikoarekin, nuevo, eta karpetari ematen diot. Orduan, hemen Celesta sortuko du, Celesta. Eta Celestaren instrumentoa ez daukadanez, arparen aukeratuko dut, eta sartuko dut Celestaren barruan. Osondo, beraz, hementxe dago gogoratu gaitezen. Microsoftera joaten gera, eta orain soinua hartu behar dugu. Insertar películas y sonidos. Eta hortikan goaz sonido de archibora. Eta nun dago archiboa? Begira, hementxe dago, nun? Escritorioan, Celesta izeneko karpeta batean. Orduan, hementxe daukagunez, esaten diogu, eta automatikoki martxan az dadila presentazioa jartzen dugunean. Beraz, ikusten dezuten nola, hementxe azaltzen zaigun horrelako zerbait. Bueno, egin dugu guztia. Orain ingo deguna da ikusi. Lehenengo diapoari emango diot eta ikustera goaz. Presentazioa ikustera. Hemen ikono txiki honetan. Beraz, nik pasatzen ditut, bigarrena eta hirugarrena. Bueno, egin dugu, bukatu dugu. Orain geratzen zaigun bakarra da hau gordetzea. Beraz, artxibora joango naiz. Eta gordeko dut, lehen musika gordetuenan toki berean. Escritorioan gogoratzen bazerate, Celesta izeneko karpeta bat sortu du. Hementxe dago. Eta hor daukagu, orduan, prestazio honi izena jarriko digu, Celesta. Eta orain, bi gauzak, musika eta PowerPointa leku berean ditugu. Horrek ematen digu aukera, klikatzen dugunean musika ere entzun ahal izateko. Eta hauxe da guztia.